Alare, sortzailea nire anaia zarrako. Eta ni guraso bezala hasi nintzen, eta guraso talde batean, klase bakotxean gurasoa elkartzen ginean, eta bat izendatu, eta antxoko gurasoakin, eta bestiakin elkartzen ginean. Zerbait aurrak zeitzen zituzten, eta hemen konparaketak izaten zian, eskola publikokoak, ja, 5 urtekin badakite sumatzen, badakite ez dakitzea, eta gureak muntzuak, eta metodoa diferentzia zen. Orduan, sinistu bertzen. Guraso bezala nahi genuen onena, aurrantzat, ez? Baina batzuk, baina ez dute, posten hau, eta itzu-itzuan sartu ginean, eta jarritu genuen. Baina lehen hostik, hemen dikatera, Martesaneko ikastolatik atera, eta antxoko lokal batian hanberaunen ustuti biliziela, eta, bikain etxian ebiliko zian, ezke bilizian, batetik bestea, lokalik etzen, orduan, altzen ezte bilizian. Guriak baino zarrakoak, hortik atera eta errente hilabean dituzten. Ikusten dut, euskaldun bezala, euskara itxian ez den problemik euskara egiten genuen, baina bultzatu bertzeleko eta eskola publikoa Madridko legedia o legiak oso ematen eta gurasoen ikusten dut gehiago gustatzen zaiotela lehenbiziko momentutik autobusak hartuta batean eta bestea. Mantak hartuta guardira nola ematen dituzte gaixoak, honea etortzeko da ikastolak etortzeko da, batzuk bertati bertariatzen da, eta diferentzia handia da. Pentsatzen dut, eskola publikoa presio berian baldin balit, asko zaur gehiago pentsatzen da. Eso hain, lehen hori bai, antxoa, pasaira, edizioa, bialdian, gustatzen zaiote, baina, klaro, patrika batetik, eta gero, eztabaida horiek, nire iruditzen zait, nire beti gauza bezatu du. Presio berian baldin eman dituzte. Baina beti pedatatzen, gaiztila dela, jende eliteko jendia eta zakurran diorina. Ez dakit